xocolat, baina ze fina, ze. Unki barria gaina, eh? Barro baino sartzean musika horietakoa. I esker? Oso ona, oso ona. Sorionak, sorionak. Epa, ikusi zuen karamelo egin nola irean, ez da? Bai, bai, kristonago, eh? Ona, hori ze, kanta hori zer da, beti aurrena abestezun horietakoa, edo bukaerako gordetzezun horietakoa, edo zein da? Ba, tartean dihoa. Tartean dihoa. Hain naiz, olako promoziotan eta nola abestinaiko soia da, eta ez dakan bateriaik eta bajoik eta, ba, abestia hain ez jotzen olako testu ingurutan. Ze ona, ze ona, egila esan ze fina dan, eta asko gustatu zaita, asko, asko.